argi daukat gelditzen naizenean munduak ziztu bizian jarraiten duela. Hala ere, hiriguneak geldirik mantentzen dira. Une honetan, biztanleriaren gehiengoak lo egiten duen bitartean, beste asko korrika doaz lanera, edo barrezka dago, edo larroa jotzen, edo bere burua kaltetzen. Zaiatzen naiz espentsatzen politikoak monopoli fitxa bat bezala ikusten nautela, batxutan lurra zabortegi bezala erabiltzen dugula. Oiuka egiten dudanean, inorken hauel entzuten, ez darantzunik jaso dira. Nere lagunen babesa bilatzen dut, naiz eta oso argi izan, ik bakarrik naizela aurrera egin behar dudana. Nere ideiak errealitate bihurtu behar dituena porrotari beldurrik izan gabe. Ni izan nahi dut, nire bizitzaren gidari, inork ez dezala nire ekitzak epaitu, edonan, edonor. Zaiatu naiz nire inguruan dagona azbaliatu, eta helburu bezala izango dut, proposatutako gauza guztietan, ahal dudan hobekien egiten. Horizontera hurbildu nahi dut, eta ziurtasunik ez dagoen mundu hontan, itxaropen irla bat aurre.